Euskaldunek izango gara nahi bago euskaldunok. Aguen euskeri bat. Niretzat euskara da, bizimoduera bat, ez da? Euskara da nire ama hizkuntza, txikitatik berbain dugu bai etxean, bai eskolan, eta euskaldun egiten nauena da. Niretzat euskara betidanik oso importantea izan da. Baina izen behar gabe bai danontzako. Ze euskara da gure herriaren izakera eta nortasunaren arrazoia eta izena emoten dotzona. Ezin dugu galdu. Niretzat euskara da, ez dakit, lasaitasuna moten dozte, ez da? Txikitatik indodan ez bai etxean eta lagunekaz, kalean eta ez dakit lasaitasuna, segurtasuna, konfiantza moten dozte euskara. Euskara nitzako nire hizkuntza izetez aparte, nik beti euskara zein dotelako leku danatan, nire nortasunen parte bat bere da. Azkenean gure herrieri izena moten dutzen hizkuntza dalako eta nire sentitzen dudalako. Niretzako euskara komunikatzeko era berezie da eta ganera nortasun emoten dozkune. Ni txikian nintzeneko egoera, ni Portugaleten bizi izanaz, 12 urte nituen erarte. Orduan hor kaletik oso euskara gutxi entzuten zen, beraz euskara entzuten nuen leku bakarra, esparru bakarra ikastola zen. Gero maioterekin etorri nintzen hona bizitzera eta hor bai euskara nahiko entzuten nuen kaletik. Nik uste dute euskararen egoera nire kasuen ez dara asko aldatu, ni txikian nintzenetik ona. Baina bai igual ikuste dutela, orain 6-7 urteko umeak eskolan ikusten da euren artean gaztelania edo erderaz egiteko ohitura asko dekeala. Igual gu txiki ginenean euskaraz egiten gendun gehiena gaztelania ez gendulako menperatzen ondo gaztelania. Eta ez dakit, igual izan alda ohituta dauzelako ipuinak edo ikusten dabezen marrazkiek edo pelikulak eta erderaz ikustera, gehiago, eta orduen horrek eragina dekola. Txikitan, nik egia esan txikitatik indote euskara etxean eta hori, eta nintzako nahiko normalizatu da zan. Baina egia esan, egoera esan izen oso ona euskarantzako, eta nahiko ahule egon zan hizkuntza moduen, eta gaur egun asko zubetu dugu. Ni sorte haukin eguen, ez nintzen haurtzen behire joan, amagaz egon nintzen 2 urtera arte, orduan amak beti iten zuzten euskeraz. Orduan, klaro, eskolara hasi nintzenean, bakarrik jakin eban euskeraz. Apurbet raro izan zen, eneguen jente hau lertute, erderaz egiten zegoenean. Eta oin dinot jozlako sorte haukin eguen, eta zelako pena alde batetik, ikusten duzu, momentu baten galdu aldan. Hori magia hori, ez da euskara mantentzearen magia hori. Nik uste dut gure garaiko jenteak sortekoak izan gara da, beste garai batzuk konparata, euskara ez talako egon jasarrie, eta eskubide auki dugu euskara dabiltzeko. Euskara batez bere lanean erabiltzen dut egunero eta baita familiarekin beti. Baina lagunekin adibidez, batzuetan erderaz egiten dugu berba, beraiek ez direlako hain ondo konpontzen hizkuntza horretan. Euskara aldogan gehien erabiltzen dut. Hau da, etxean, eskolan, lagunekaz, baina bai egi esan Bilbora noanean edo euskara inbeste entzuten eztan leku batera noanean, igual bai hor gehiago kostetan daztela euskara sartu. Badakidalako ez tosteala ulertuko, orduen hor bai apurre gehiago kostetan dazte, besteengatik. Nik euskara aldoten guztietan erabiltzen dut, nik erraztasun bideo dekotelako euskara ziteko eta erosoago sentitzen azelako, orduen bakarrik erabiltzen dute ez dut egiten euskeraz, behartutan agonean ez egitera, baina ez dela aldoten unen guztietan. Nik zorionez esan aldot, euskara nahiko erabiltzen dutela. Orokorrean bai noan leku guztieta edo saiatzen az euskara zeiten. Gero bai egia dela, igual
mungitik kanpo denda askotara joan kedan, edo leku askotan sartzean apur eta arrotzak egiten daztezena ja erderara pasaten azela, eta seguramente igual barrukoak jakingo du euskeraz, baina ja txiporregaz joaten az. Eta hori bai aldatu beharko nuen gauza bat ala adibidez, baina egie da, bai lanean okiotasenan guztietan, nire inguruen jente guztiek niri hitz egiten doztenean euskeraz bideratzen dela nigana, orduan alde horretatik nahiko txora biltzen dutela esan aldot. Baina bai, leku batzuk, itxi batzuk badauz. Eta kuadrillen eta holako ja lagun arteko eremuetan bai ikusten dut erderarantza bideratzen gauzela, baina ni saiatzen aso mantentzen akortzu bat. Bueno, euskera beti erabiltzen dut egunero, azkenean nire lanean funtseskoa da. Horretaz aparte etxean bere euskera egiten dut, baina egie da lagunekaz, kuadrillakoakaz, erderaz egiten dugula kalean, ze eurek ez dauz oitute, igual etxean euskera zeitea. Orduan, horretan lekuetan kalean eta erderaz egiten dut. Toki guztietan, kalean, etxean, lagunekaz, lanean, egia da, lagun guztiekaz ez dela erabiltzen, askotan ohitura kontu da, eta baina orokorrean nire bizitzako arlo guztietan. Euskararen erabilera ikusita ondo ez dut ikusten. Kalean oso jende gutxik hitz egiten du, baina borrokatzean merezi duen herentzia da ez galtzeko. Etorkizuna gure esku dago, beraz nik gure dut pentsa, behardan modukoak izango garela euskeraren etorkizuna gero eta hobeagoa izateko. Beraz ni nahiko positiboa izango naz, baieskorra, eta nik pentsatuko dut euskeraren egoera hobetzera doala. Euskeraren etorkizune nahiko ondo edo ikusten dut, gero eta gehiagok egiten dugulako euskera, eta gehiago erabiltzen dugulako. Ez dakitenek ere saiatzen dauz ikasten eta erabiltzen, pitili-potolo, baina horri bilten dira, orduen nahiko ondo ikusten dut eta hori espero dut izatea. Etorkizune ondo ikusten dut, ze hainbeste urtetan zehar hau mantendu bada izan da jente egondalako hau mantentzeko prest. Eta nik uste dut hori beti egongo dela. Baina, klaro, lan egin behar dugu, kolako iniziatibakaz, eta dana, hori ez da alde batera utzi behar eta bakarrik ingo da. Eta, esaldiak esaten dugu moduen, hizkuntza bat ez da galtzen ez dakitenek ez erabiltzagaitik, baizik eta dakitenek ez badut erabiltzen. Ni nahiko pesimista naz kontu honegaz, uste dut benetako neurrik ez badugu sartzen euskara indartu eta zabaltzeko, azkenean galdu ingo dela. Uste dut ez gara konturatzen benetan galtzeko horrezkori hor dagoela, eta benetan neurri zehatzak ez badugu sartzen, azkenean desagertu ingo asko. Egunerako bizitzan euskara bultzatzeko gure esku dagoen gauza bat da edozeinekin berba egiterakoan gure lehenengo hitza gutxienez euskaraz izatea. Euskaraz arro hitz egiteko guneak sortuz, euskeraz ondo pasatu aldera ere erakutziz, eta zein hizkuntza aberatzaten jabetuz. Askotan edozein lekutara sartzen garenean, bai ala bai, erderaz egiten dugu, ohitura daukagulako, bai? Baina behar bada gauza txikitzu hori aldatuta, hau da lehenengo, kaixo edo egunon esaten badugu, ikusiko dugu beste pertsonak jarraitzen badozku, eta holan bada, jarraitu aldugu euskeraz egiten. Batez be, gure lehenengo berbea beti euskara izatea, ezta? Eta nahiz eta beste pertsonak igual erderara aldatu, gu saiatu behar gara purbet, gure berbea beti euskara izatea. Eta holan lortuko dugu normalizatuago egotea euskara gure artean. Nik uste dut oinarri edala, lehenengo hitza beti euskaraz egitea. Askotan igual tabernatara edo denda batera goazenean erdera jotzeko joera dekogulako, pentsetan dugulako besteak ez dugula jakingo euskeraz. Eta orduen nik uste saiatzen bagara lehenengo hitza beti euskaraz egiten horrek lagunduko duela.
ez da erreza, bakoitzak enberko zeuen, beran aldetik. Eta gero norberak bere ikusi zertan hobetu aldeuen erabilera hori. Eta izen kontziente bere bai, zer gauzen sortzen euskara gaz, ez da? Azkenean ez badago hitz egiten guk, ez dugu beste inok hitz egingo, hau da. Euskara batigunak ez badago hitz egiten, galtzeko bihartuko dugu. Orduan, lehenengotan kontziente izen balko ginen horretaz, zelan goazen jarrera honegaz galdu ingo dugun, eta galtzen bada, erabili bezingo dugula, ez dakit, erabili, ez da besterik. Euskara azkenean gurea den hizkuntza bat da, beraz, altzor baten moduan zaindu behar dugu, eta uste dut denon esku dauela hizkuntza honek etorkizun batean gero eta indar gehiago edukitzea. Gure hizkuntza da, badakizue zaindu maite duzuen hori, eta merezi izango du. Animo! Badakizue hizkuntza guztiek beren erroa daukatela, baina argi ez dagoen erroa euskerarena da. Hain zaharra da, ez dala ezaguna nondik datorren zehazki. Beraz, hori ezin dugu galtzen itzi. Saiatu behar gara egunero euskera erabiltzen normaltasunez gehiagorekin eta gehiagotan. Euskarak guri euskaldun egiten gaituena da. Oso gauza garrantzitsua da, edonok ez dauka hau. Gu gara gitxienekoetariko batzuk dituguna gure hizkuntza dekoguna. Orduan, uztartu behar dugu, zelan erabili, berba egiten. Txarto, nonok esango dozku zelan esaten dan ondo. Berdin da, garrantzitsuena da, berba egitea. Berba egitea eta horrela joango gara gure belarriak prestatzen, gure ahoa gure ahoskera eta hobetzen, eta horrela, euskara, Euskal Herri osoan berbaingo da. Gogoratu euskara bihotzean eta euskara goan. Eta gogoratu, gure lehenengo berbea edozein ogeratan beti izatea euskera. Bai dendatan, eroskin, lagunekaz, beti lehenengo berba euskerazetan. Pilo bat igertzen da gero hori, Beti egiten badugu berdina, pilo bat igertzen da. Euskara azkenean ikusten da bizi aldala, disfrutatu aldala, ez dozku kalterik egiten euskara erabiltzeagatik. Orduen erabiltzeko esango neuen, gehiago erabiltzeko. Eta ez taldaretik gauze positibo batzuk ikusten dut. Eta adibidez, oporratan baldin bagoaz, askotan, hemen erderaz egiten dugunak, edo egiten dozuenak, basoazea kanpora, eta azten zarie, txutxumutxuke ondokoari kritiketan, euskeraz berak ez ulertzeko. Horretarako ere balio deu, adibidez, ezta? Horrei da gure hizkuntza, inok egia ulertuko zuzena, esaterako. Eta ez deus bat ikusten dutena oso positiboa euskerarena da, ez deusela sexual banatzen. Gazteleran, lotz, hilaz, ellas y ellos egiten dan moduen euskeraz berdintasun baldortzen dara. Mezu hau gazteentzako zuzen dute gau. Badakit igual nera bezaroan edo ikusi aldo zuela euskera erabiltzea burbet roioa ez da izergaitik. Baina animatu egiten zaituztet euskera lagunen artean eitea. Ze poliki da eta ez dakit nortasun hori berezi egiten gaitu. Orduen ez gaztelera joan edo erderara, errezadalako, baizik eta ez dakit. Bultzatu gure magia gure artean ganatzeko. Gure hizkuntza dalako, Europako hizkuntzari zaharrenetadikoa dalako eta gure identitatearen parte dalako. Gorde gabe, kaletan, bat egin genuen, elkar maite